Entzun ondoren, Euskal hiztun osoaren garapenean, Nafarroako ikastolek egiten diharduten lana gertuagotik ezagutzeko aukera izango dugu. Ikastolak Euskal Herrian zehar zabalduta daude eta saretuta, guztira 114 ikastola dira, eta saretuta daude Euskal Herriko ikastolak Europear Kooperatibaren bitartez. Nafarroan 15 ikastola daude, 3 eremu soziolinguistikoetan sakabanatuta. Ikastola bakoitza herri bati, komunitate jakin bati atxikita jaio zen, eta tokian tokiko eragileek sortu zuten, bertan eragiteko asmoz. Gure aurrekoek ikastolak sortzera eraman zituzten motivazio haiek indarrean jarraitzen dutela uste dugu. Gaur egun, 3 erronka handi ditugu. Horietako asko, aurretik egon diren bi adituek mahai gainean jarri dituzte. Lehenengoa da euskal kultura sustatzea, bigarrena euskara berreskuratzea eta transmititzea, eta hirugarrena euskeran ardazturiko hezkuntza eredu eleanitza eskaintzea. Hiru erronka hauek ikastoletan garatzen lagundu nahi dugun pertsona ereduaren euskalduna bereizgarrian islatzen dira. Hain zuzen ere, 21. mendean, euskerak behar du, agian inoiz baino gehiago, kontzientea den euskal hiztuna. Honek zer esan nahi du, euskerarekiko motivazioa duena, euskerarekiko atxikimendua duena, eta euskararen aldeko hautua egiten duena. Behar ditugu ikasle kompetenteak, hau da, euskararen ezagutza maila esanguratsua dutenak, eta ikasle koherenteak behar ditugu, hau da, euskeraz hitz egingo dutenak eta euskera erabiliko dutenak. Ikastolok testuinguru soziolinguistiko desberdinak kontuan izan da, hiztun mota hau lortzeko murgiltze ereduan lanean dihardugu. Hau da, gela, aisialdia eta familiak uztartzen dituen lanketa sustatzen dugu. Sinetsita baikaude, eremu formalean euskeraz aritze hutsarekin ez dugula pertsona ereduan finkatutako helburua beteko. 3 eremu hauetan eragiteko, gako nagusien berri emateko, 4 ikastolatako ordezkariak ditugu. Handik hasiko naiz, nire ezkerretatik, Maider Etxaniz, Lizarra ikastolako hizkuntz proiektuaren arduraduna da, eta aipatu dugu kafe garaian ja direla 20 urte daramatzala ardura hortan. Bere ondan dago Jon Ilarramendi, bera tuterako argia ikastolako ere hizkuntz proiektuko arduraduna da, bera hizkuntz irakaslea da. Bere ondoan Unai Arellano, Jaso ikastolako zuzendaria, berak ere badu eskarmentua hizkuntzen proiektuan, eta nire ondoan Inigo Orella, Etxarriko Andramari ikastolako zuzendaria. Nolabait hau bideratzearren, Maiderri pasako diotitza, eta berak eremu formalaren inguruan hitz egingo digu. Eta hori da galdera, ez? Nolakoa da Lizarra ikastolan egiten duzuen lanketa gela barruan. Egunon. Hasteko, Unai eta Biok oraintxe bertan komentatzen ditu gara, aurreko bi hitzaldietan Baion Sarasuak eta Paula Casaresek esan dituzten hainbat gauza, hainbat ideia, ez dakit zapaldu, osagarri, edo agertuko dira. Gure egingo ditugun aurkezpenetan edo ikastolatan egiten diren hainbat gauzetan. Lan gehiago egin behar da, gehiago sakondu behar da, zalantzarik gabe. Honen asmoa besterik gabe izan da, adieraztea ikastolatan, eremu hauetan egiten duguna, nire kasuan eremu formala azalduko du, Lizarra ikastolan egiten ditugun honetan, pixka bat testuinguratzea aldera, Lizarra ikastolan, Lizarrako ikasleez gain, Lizarra herriako hainbat herritako aurrak ere baditugu, 2 lerrotako ikastola da, aurre hezkuntza, lehen hezkuntza eta DBH bere gain hartzen dituena. Lizarra ikastola, Josok aipatu duen moduan, duela ia 25 urte ikastolen elkarteak bideratutako
hizkuntz proiektuan hasi zen, eta, Josu Reparaz bera gidari zen, garai hartan ikastolan, eta orduan hasi genuen, pixkatxo bat, hizkuntz proiektuaren ibilbide honetan, euskaran ardaztutako eleaniztasunaren lanketa hau, ezta? Bertan, 3 gauza asko daude, denbora gutxi daukagu, bereziki 3 ideia nagusia aipatuko nituzke, eremu formalaren barruan. Alde batetik, garai hartan eta hastapen haietan hizkuntz mintegi bateratuaren sorrera, klabea izan dena, bai, nik uste ibilbide luze hontan klabeetako bat hau izan da. Hizkuntz mintegi bateratua esaten dugunean, espazio fisikoa ari gara, bai, hizkuntza guztietako irakasleak espazio fisiko berean kokatzea, baina ez hori bakarrik, espazio fisikoak gure arteko komunikazioa lagundu egiten du zalantzarik gabe, baina hortaz gain, hizkuntzen, ikastolan lantzen diren hizkuntza guztien ikuspegia bera izatea ekarri du, bai? Eta hizkuntza mintegi bateratu honen osatzeak, osatze honetan 3 gauza edo 3 azpimarratu nahiko nituzke. Alde batetik, hizkuntzen osagarritasuna, bai, honek ahalbidetu du ikastolan hizkuntzen osagarritasun hori izatea. Azken finean, badirelako hizkuntza guztiak amankomunean dituzten hainbat alderdi, hainbat aspektu, bai. Eta hizkuntzetan, aspektu horien lanketa sakona hizkuntza guztietan egin beharrean, modu osagarri batean egitearena. Adibidez, iritzi artikulu bat. Iritzi artikuluaren egitura berbera da ingelesez, euskeraz, zein gaztelaniaz. Zergatik landu behar da hizkuntza guztietan, ordu guztietan, iritzi artikuluaren egitura. Ikusi eta modu horretara, osagarritasun horretan, hizkuntza batean lantzen dena, beste hizkuntzan erabiltzen duguna izaten da erreferentzia egitea. Gaztelanian lantzen aritu zareten moduan edo ikusi den moduan, eta horrek ahalbidetzen du hizkuntza arlo horretan bertan, berariaz hizkuntzarenak diren xehetasun horietan aritzeko eta horiek hobe lantzeko aukera eskaintzea. Hortaz gain, hizkuntza mintegi bateratuarekin batera lortu zena izan zen hizkuntzen trataera komuna egitea. Kontua da, Lizarra ikastolan helburu bidez egiten dugu lan, helburu bidez egiten dugu ebaluazioa, eta hau arlo guztietan, ez hizkuntza arloetan bakarrik, baina honekin lortu duguna izan da hizkuntza arloetan helburu hauen bizkarrezurra komuna izatea. Zer esan nahi dut honekin? Bai euskeran, bai gaztelanian, bai ingelesean eta baita frantsesean ere, ebaluazio guztietan izango ditugu, bai, gramatika helburuak, horiek hizkuntzarenak berarenak izango direnak, gramatika helburuekin batera izango da ekoizpen idatzi bat, helburu izango dena, eta ebaluazioan zehar horren lanketa egingo da, ekoizpen idatziarekin batera ahozkotasunarekin lotutako helburu bat egongo da, eta erreseina. Liburu baten irakurketa eta liburu horren erreseina. Hori ebaluazio guztietan, maila guztietan eta hizkuntza guztietan. DBH-ri dagokionez. Hori aurrera pauso handia izan da, eta bestalde batetik testu idatzien produkzio sistematizatua, bai, beharrezkoa delako. Honekin batera, hizkuntza mintegiarekin batera eta paraleloan hasi zen, naiz eta gero hizkuntz proiektuan bertan txertatu egon zen, izan zen ulermenaren eta ahozkotasunaren lanketa eta ebaluazioa. Hau paraleloan hasi zen, Josu orduan zuzendari genuen ikastolan, eta lantalde desberdinak bideratu ziren, lantalde bat ahozkotasunari lotutako lantaldea izan zen, beste bat ulermenari lotutakoa, beste hainbat lantalde ere egon ziren, baina ona ekarri nahi izan ditut bi hauek, lantalde hauetan etapa guztietako irakasleak hartzen zuten parte, eta hauen helburua izan zen, goazen
3 urteetan hasi eta DBH laugarren maila bukatu bitartean, mailakatzera ulermenaren lanketa eta ulermenaren ebaluazioa. Ahozkotasunaren lanketa eta ahozkotasunaren ebaluazioa. Modu mailakatuan, ebaluazio irizpideak horren arabera finkatuta, hainbat urtez aritu zen horretan lanean, eta iritsi zen momentuan non bertan proposatutako lanketa zein probak, ebaluaziorako erabiltzen diren testuak eta ahozko produkzio horiek gure helburuetan txertatuak geratu ziren. Berezitasunetako bat zein, ulermen helburuak eta ahozkotasun helburuak, hizkuntza arloetan bai, baina hizkuntza ez diren arloetan ere egiten dira. Egia da, ikastolen elkartetik HT hizkuntzen trataera integrala zetorrela eta ulermenak nolabaiteko, ulermenaren lanketa eta ebaluazioak nolabaiteko indarra galdu zuela, indarra galdu zuen hizkuntza ez den arloetako irakasleen artean, eta ikusi genuen berrartu beharra zegoela hori, klaustro moduan berriro ere lehentasun bihurtu behar genuela hori, eta momentu hontan horretan ari gara. Bai lehen hezkuntzan eta baita DBH-en ere, hor dauden testuak, hor dauden lanketak, ebaluazioak, berformulatzen. Bai hizkuntzatakoak, baita hizkuntza ez diren arloetakoak ere. Zailtasun handienak irakasle horiekin izan dira, hizkuntza mintegi bateratua lehen aipatu duguna da lanketa honen gidaritza hartu duena, eta hor gure lan honetan egiten ari garena izaten da, benetan beste arlo horietan edukiari garrantzia handia ematen zaion arlo horietan erabiltzen dituzten testuak, behar dituzten testuak hartu, eta hoien lanketak eta hoien ebaluazioak bideratzea. Ez dezaten bizi irakasle horiek, bapatean badatorkigun beste txanpinoi bat gehiago da hau, eta zerik heldu behar diogu, ez? Ez, nolabait integratzeko haien jardun horretan. Eta ahozkotasunari dagokionez, horari gara, aurrezkuntzan hasi, eta DBH-era bitartean ahozkotasun helburu hauek egia da ez dutela onbesteko indarrik galdu, oso barneratuak geratu dira, eta arlo ia guztietan ahozkotasun helburuak izaten dira. Eta ebaluatzen da ahozkotasun aurrezkuntzan hasi eta DBH laugarren maila bitartean. Lehen, Jon Sarasuak bere aurkezpenean aipatu duen horretan, bada ikastolan DBH, hirugarren mailan eta laugarren mailan bereziki soziolinguistika ere lantzen da. Lehen arrazoi bidea indartzearen zentzu horretan, bada urte asko dagoeneko, horrekin hasi ginen, izpro teknikariok jaso genuen nolabaiteko formazio soziolinguistikoa gure mintegi horietan, eta hor, Elena Baraibarrekin batera, horrelako proiektu moduko bat bideratu genuen DBH laugarren mailako ikasleekin soziolinguistika lantzekoa. Orduan, Josu ere garai hartan ikastolan zegoen, eta momentu hontan, orduan hasi ginen, badira 10 urte baino gehiago, honetan DBH laugarren mailan arlo propioa daukagu, eta astean ordu betez soziolinguistika aritzen gara. Bertan, ikasleek norberaren hizkuntz biografia bideratzen dute, aurreiritzien inguruan aritzen dira, hizkuntz jarrerak lantzen dituzte, hizkuntzen teoria sozialak, eta, Nafarroan egonik ere, euskararen legeari ere nolabaiteko indarra ematen zaio, ez? Eta helburua bereziki hori da, arrazoi bide hori indartzea, eta haien identidadea lantzea, eta haiek askotan haien jarduna, haien jokabidea ere, hizkuntzaren erabilerari dagokionean ulertzea. Askotan jaso dituztelako mezuak, ez? Euskaraz egiten espaldin baduzu, euskara hile ingo da eta erruduna zu izango zara. Baina haiek ulertu behar dute
haien ingurune soziolinguistikoa ikusita zein den, haien familia tipologia zein den, modurik naturalena gaztelaniaz egitea dela. Konpromisoa eskatzen duela eta ulertu behar dute eta nahi behar dute konpromiso hori haiek hartzea, bai? Garai hartan entzun genuena izan zen, eta guztiz ados horrekin, bai? Ikastolon lana ereitea da, bai? Guk erein behar dugu identitate hori, guk erein behar dugu jardun hori, eta, espero dugu, garai batean, momenturen batean, beste norbaitek fruitu horiek ere jasotzea eta guk ikusi ahal izatea horiek, ez? Klabeak honetarako ikastolak duen irakasleon jarraikortasuna, iraunkortasuna, ez dago itinerantziarik, orduan horrelako proiektuak aurrera atera daitezke, irakasleok sinisten dugu honetan, eta klabea da hori. Hori alde batetik eta beste alde batetik zuzendaritzaren implikazioa. Lizarran zorionez, zuzendaritzaren implikazioa hizkuntz proiektuari dagokion honetan oso sendoa izan da beti eta horrek ahalbidetu du. Hori garrantzitsua da, bai? Eta gero, koordinaziorako tarteak. Ez naiz gehiegi luzatuko, bai, bestela. Eta orain, eremu formaletik salto egingo dugu eremu ez formalera, eta hortarako Jon Ilarramendik hartuko du hitza, eta berak horri egingo dio, nola lantzen duten argia ikastolan eremu ez formala. Egun guztioi, lehenik eta behin pixkat kontestua azalduko izuet, argia ikastola Fonteia zen dago, Tuteratik gertu, 3-4 kilometrotara, eta 12 hilabetetik 16 urte bitarteko 200 ikasle hortxe biltzen gara, gutxi gora bera hortxe biltzen gara, ez? Herriberako hainbat herritako ikasleak jasotzen ditugu, eta, esan aurten 40. urteurreneko ospakizunetan murgilduta gabiltzala, eta, izan beharra dago baita, ikastolatik kanpo gure ikaslek euskaraz hitz egiteko dauzkaten espazioak oso ikasle batzuen kasuan ez daukate espaziorik eta beste batzuk gutxi, ez? Eta familien kasuan, familien 25% dira bigurasoak euskaldunak direnak edo biak euskaldunak direnak. Niri egokitu zait eremu ez formalaren inguruan hitz egitea, Jonek aipatu du lehen egin euskaraz agindu horrek ez duela ezertarako balio, eta aurten egin dugun ikastaro batean ere jaso dugun mezua da beti berdina egiten badugu, berdina lortuko dugu, orduan eraginekin behar dugu, hori oso garrantzitsua da. Eremu, gelatik kanpoko eremuan eragiteko, hizkuntza ez formala lantzeko eremu zabala da, jolastokia, jantokia, eskolaz kanpoko ekintzak, autobusa, pasabidea, guk ikastolako hizkuntza proiektuko plan estrategikoan helburuak edo neurriak zehaztuta dauzkagu eta poliki ari gara gauzatzen, helburu horiek gauzatzen. Lehenengo esku hartzea eskolaz kanpoko ekintzetan egin genuen, orduan aztertu genuen eskaintzen zena eta ikusi zen hasiera batean jarduera batzuk gehienak, ez gehienak asko gazteleraz eskaintzen ziala, Orduan horri buelta eman beharra zegoen, Orduan neurriak hartu genitun, erabakiak hartu genitun, eta gaur egun poliki horri balantza horri buelta eman zaio eta zorionez eskaintzen dien jarduera gehienak euskeraz eskaintzen ditugu, baina gure zailtasuna da askotan eskolaz kanpoko ezitzaile euskaldunak topatzea. Hor ditugu benetako zailtasunak, eta gero beste aldetik urte asko daramaten ezitzaile horiekin ere, euskaldunak ez diren horiekin ere, ari gara oinarrizko lanketa bat egiten. Aurten, jolastokian jarri dugu arreta, eta horretarako dinamika bat jarri dugu martxan, gure asmoa da
kurtsoan zehar jolastokian hiru dinamika txertatzean, eta aurten lehenengo dinamika jarri dugu martxan, eta orain kontatuko dizuet pixkat zer egin dugun, ezta? Ikastolako euskara taldeak bideratuta, irakasle guztiok, gero irakasle guztion laguntzarekin, patioaldiak dinamika jarri dugu martxan. Orduan, dinamika honetan, egin izan duguna da, hartu ditugu, hasi LH batetik eta DBH lau bitarteko ikasleak, eta taldekatzeak osatu genituen hasian, eta 5 patio hartu genituen, eta patio hauetan egin izan genuen, lehenengo patioan egin genuna izan zen, ikasle talde hauek bildu genituen, eta prestatu genituen nolabait irakasleen laguntzarekin azaldu genien jolas eremu bakoitzerako behar zituzten hitzak, esamoldeak, jolasak eta bar, ez? Orduan, hasiera batean prestatu genituen, eta gero egin genuen talde bakoitzak bateratu zeuen lanketa hori, gelara eraman genuen, gelan nolabait landu genduen, tutoretzetan eta zenbait ikasgaietan, eta gero ja, hurrengo 4 patioetan jolasean aritu ziren ikasle guztiak jolas ezberdinetan txandatuz, eta ikasitako guzti hori aplikatu behar izan zuten. Honekin, azken finean, ze helburu lortu ditugu. Nolabait, harremanak finkatu dira, LH ikasita, DBH eta bitarteko ikasleen arteko harremanak finkatu dira, eta gero hezkidetzari dagokionez, pixkat, ikastolako argazki hori ere aldatu da, ez? Azken finean, eremu guztietan ikusi genituen ikasle guztiak nahasian jolasean, eta ikusi genuna zen baita ere, egun horietan bentsat, patioan euskararen erabilerare nolabait indartu hobetu zela, ez? Eta inertziaz ere, hurrengo egunetan ere, somatzen zen pixkat, erabilera hori areagotu zela, ez? Gero egia da poliki lehengora bueltatu direla. Haur eta gazteen euskararekiko atxikimendua lortzea, hori da gure klaustroan daukagun kezka, eta horretarako ikusi gendun beharrezkoa genula formakuntza bat, ez? Horretarako, aurten formakuntza bat egin dugu, haur eta gazteen euskararekiko atxikimendua lantzeko formakuntza egin duen, horretarako Jolanda Olazagarrerekin harremanetan jarri nintzen, pixkat gure beharrak zeintzuk ziren kontatu nizkion, eta horren arabera Jolanda Olazagarrek eta Rosa Ramosek ikastaro bat antolatu ziguten, EBZ-ak antolatuta, eta aurten ikastaro horretan aritu gara. Ikastaro honetan, lehenik eta behin, pixkat lehenengo saioan aritu ginen nolabait hausnarketak egiten eta egiten duguna nolabait kontatzen idatzi genduen, eta gero ikastaroak izan zuen saio alde teoriko bat, oso interesgarria izan zena, eta gero gelaratu behar izan genituen jarduera batzuk. Eta jarduera hauetan, batez ere jarduera hauek ziren motivazioa lantzekoak, alde afektibo-sozial hori lantzekoak, erreferentziak eman zitzaizkien, hausnarketak bideratu zitzaizkien, eta baita soziolinguistika, lehen aipatu den soziolinguistika hori ere landu zen, ez? Baina argi geratu zitzaigun mezua izan zen, hori guztia garrantzitsua dela lantzea, baina ikasleekin ez bada lantzen alde pragmatiko hori, hau da, ikasleak ez badu ikusten euskara, bere beharrak asetzeko euskara beharrezkoa duela, bestu autu hori egingo, ez? Orduan, hori da pixkat garrantzitsuena, ez? Orduan, hori lantzea beharrezkoa da, beste guztia ere bai, horretarako bideratu zizkiguten beraiek diseinatutako jarduera batzuk, gelaratu genituen, balorazio oso positiboa egin dugu, eta orain gure asmoa da
nolabait hurrengo urtei begira, nolabait ibilbide bat markatzea, hasi HH-tik DH-ra ibilbide bat markatzea, jarduera hauek txertatuz, eta emaitza pixkat epe luzera ikusiko da. Gero, bukatzen joateko, azken aipamen bat egin nahiko nuke, lehen aipatu dut, gure ikaslek ikastolatik kanpo euskaraz hitz egiteko espazio edo eremuak ez dirala, apenas ez dute eremurik horretarako. Orduan, aurten agerraldiaren eskutik lehenengo aldiz, bai Tuteran, Zintronikon eta Koreian, antolatu dira jolastekak, eta hor ikusi dugu lehenengo aurrera pausu bat, gutxi da, oraindik ere lan asko dago egiteko, baina poliki-poliki hori da bidea, horrelako espazioak sortzea, eta pixkat alik eta gure ikaslek euskeraz egiteko espazioiek sortzen jotea poliki-poliki. Eskerrik asko, Jon, eta egia da, tokatu zaigun hori Tutera ikastola inguruan ibiltzea, ikusten dugula beraien ikasle horiek ze gaitasun komunikatibo dituzten, ez? Tokatu zait askotan ikustea, eta benetan iruditzen zait aipatzeko modukoa dela, ze maila duten komunikatzen, beraz, zorionak egiten duzuelanagatik. Eta jarraitzeko pasatuko gara hirugarren eremura, familia eremura hain zuzen ere, eta horretarako Inigo Orellak kontatuko digu zein lan egiten duten beraiek Andra Mari ikastolan. Egunon, familiari buruz hitz egitea zaila da Paula Casaresi aitu ondoren, baina, gure bizipenetik eta gure praktikatik saiatuko naiz ekarpen apal bat egiten, bai. Andra Mari ikastola Sakanan kokatzen da, Etxarria Lanatzen eta Arbizun, hain zuzen ere, gure ikastolara 14 herri desberdinetatik etortzen dira ikasleak, baina herri nagusiak UEMako kideak dira. Orduan, bizi gara, zure aski, Argia ikastolaren beste Nafarroan, hor soziolinguistikoki hitz eginez, beste muturrean gaude, hor eremua euskalduna da, eta horrek asko laguntzen du, asko laguntzen du, bai maila instituzionalean, tokiko administrazioetatik duzun babesetik, mankomunitatetik, UEMatik lortzen dituzun eskaintzak, hala ere, bestelako erronkak ditugu, Eta nik hor pixka bat Jonek egin duen ekarpena osatzeko lehenbizi iruditzen zait gure eremuan behintzat errazagoa da, baina garrantzitsua da ere bai Paulak aipatzen zuen plaza, familia eta eskola ikastetxe ikastolaren arteko ekosistema horien arteko koordinazioa eta aliantzak eta sinergiak lortzea aurra eta gaztearen murgiltzea alik eta jarraia izateko, Orduan, hain zuzen ere, aisialdiari begira, Argia ikastolan ikaslek oso aukera gutxi daukate euskaraz aritzeko ikastolatik kanpo, baina gure eremuan nik esan nuke 180tik gora aisialdia euskaraz gauzatzen dela. Nik uste hori ez dela aski, egon behar da ongi planifikatuta, ongi lotuta, egitasmo garbi bat egon behar da, ebaluatzen den egitasmo bat, eta gure kasuan ere, orain azken hilabetetan gabiltza Txarriko udala sartuta herri hezitzaileen dinamikan oinarrirekin batera eta hezkuntza foroa sortu da haur eta gazteen inguruan aritzen garen herri eragile gehienok diseinatzeko nola egin esparru guztiak eta nik uste aisialdia dela horietako bat oso garrantzitsua euskaraz izan dadin modu koordinatuan, bai. Honetaz gain, nik uste aurra eta gaztea inguratzen duen eragilerik garrantzitsuena familia dela. Ikastola eskola garrantzitsua da, baina kalkulua egin dut, urtean esnaturik pasatzen duzten orduetan aurrak eta gazteak ikastolan pasatzen dute 16 inguru, denboraren 16, Eskolaz kanpokoetara gelditzen badira edo jantokirata,
igo gaitezke 17 ehuneko 18ra, baina 20% ez gara helduko, ez. Orduan, familiak eragin handia dauka, batez ere hasierako urtetan haur eta gazteen bizitzan, eta orduan hor jasotzen dutena oso garrantzitsua da, modu koordinatua eta garrantzitsua da familiak nola prestatzen ditugun horretan eragiteko, ez. Niri ere garrantzitsua iruditzen zain, Maiderrek aipatzen zuen bezala, familiekin nola lan egiten dugun ikastetxean, hori hausnartuta egotea eta jasota egotea ikastetxeko hizkuntza proiektuan eta urteko planean, ez? Orduan, ze egitasmo konkretoak ditugun eragiteko esparru horretan eta hori gero ondoren ebaluatu eta hobetu, ez? Nik esango nuke familiek ikastetxetik sentitu behar dute, jaso behar dute, euskararen afera garrantzitsua dela, ez? Eta ikastetxean garrantzitsua dela, eta ere nolabait hori beraiek modu desberdinez beraiei heldu behar zaie horrela, ez? Orduan, niri garrantzitsua iruditzen zait alde batetik beraiek ikustea ikastetxean edo ikastolan, gure kasuan, hizkuntza politika bat dagoela, irizpide garbiak dituena, eta aldenean ere partekatua dena hezkuntza komunitatearekin, ez? Gure kasuan ere euskaldunean egonik, beti ere hizkuntza politika horretan euskarari lehentasuna eman behar zaio, eta pisu segurazki, batzuek aipatzen duten soziologikoki ze pisua duen euskara, pisu gehiago eman behar zaio, ez? Orduan, gure kasuan, gure familia gehienak euskaldunak dira, guk ikastolan egiten ditugun bilerak, guraso bilera orokorrak, bazkide batzarrak eta bar, euskaraz izaten dira. Hor jartzen dira baliabideak euskaldunak ez direnak informazioa jasotzeko, susurlariak, edo telegramen bidez itzulpengintza zerbitzuak eta baina euskara hor dago, ez? Familiak ere jasotzen duten mezuak, hizkuntza profilaren arabera euskara hutsez jasotzen dute edo elebiz. Orduan, denek ez dute berdin jasotzen, saiatzen gara hori bultzaten, ez? Eta gero ikastolak maila instituzionalean kanpora begira egiten dituen komunikazioak printzipioz euskara hutsez dira, salbuespen gutxi batzuk kenduta, ez? Orduan hori da modu bat. Beste modu bat da familiei harrera egiten diogunean ikastolan, matrikulazio garaian, etortzen direnean gure ikastolara, saiatzen gara transmititzen euskararen garrantzia, ez? Guretzat ze garrantzitsua den, ardatza dela, funtsezkoa dela, eta ikaslea erdigunean jarrita euskaraz blaitu nahi dugula aurra eta gaztea, eta horretarako ere estrategia bat dugula, plan bat dugula, ez? Orduan, kezkatzen gaitu, eta gure ikas jarduerak horretara bideratuta dagoela, ez? Gure funtzionamendua ere azaltzen zaie, esanez begira gu saiatzen gara euskaraz bizitzen eta pixka bat bazkidei begira eta funtzionatzen dugu modu honetan eta bar, eta ere hizkuntza, lehen esaten nuen bezala, familiaren hizkuntza profilaren arabera ja detektatzen dugu hasieratik, ez? Zuek zarete, familia euskalduna zarete, mistoa edo erralduna, eta horren arabera, pixkat komunikazio estrategia aldatzen da, ez? Eta gero, azkenik familiari begira, saiatzen gara motibatzen alden enean, eta ziuraski hemen askoz gehiago egin beharko genuke, baina, beraiek batetik jasotzen dute edo saiatzen gara transmititzen ditugun helburuak eta partekatzen ditugu beraiekin kurtso hasierako bileretan, eta hor, batez ere aurrezkuntza eta lehen hezkuntza aipatzen zaie ze garrantzitsua den ikastolatik kanpo ere euskaraz murgiltzea, aisialdian, ze garrantzitsua den erdaldunak diren familietan ere beraiek aurrek jasotzea gurasoengandik euskararekiko jarrera positiboa, naiz eta euskaldunak ez izan bai jarrera positiboa eta inporta zaiela, eta ere bai baliabide zerrenda bat ematen zaie, pixka bat Paulak aipatzen zuen, ez? Makusik, era.eus eta bar, ez? Hori alde batetik eta gero bestetik ere kurtsoan zehar egiten diren jardueretan, saiatzen gara familiei begira egiten ditugun jarduerak,
arbola landaketa bat, edo orain euskaraldia datorrela, horri begira egin daitezken motivazio jarduerak, edo korrika dela eta bar, euskaraz, giro nagusia euskaraz da. Orduan, euskalduna direnak oso ongit, euskaldunak ez direnak hor bizi dira, eta hor saiatzen gara beraiek ere jarrera positibo izan dezaten, ez? Eta bukatzeko, jardunaldiaren izenburuarekin bat eginez, nik eremu honetan ikusten ditudan 3 erronka, ez? 3 erronka eta neurri handi batean aipatu dituzten, ez? Batzuk, behintzat. Guretzat, erronka garrantzitsu bat da, nola ekarri gure familia tipologia aldatzen ari da, garai, orain dela 10 urte, gehienak euskalduna ziren, eta hori hasi zaigu beste familia tipologia bat heltzen, migranteak, euskara ez dakartenak, eta bar, nola egin beraiek familia erdaldunak, edo mistoak, edo euskara ez dakartenak, nola bihurtu eragile aktibo eta jarrera positiboa daukatenak euskararekiko, eta hori beraien seme-alabei nola transmititu, ez? Orduan, hori izango zen erronka garrantzitsu bat, ez? Familia berriak, tipologia berria nola erakarri euskarara. Bigarrena, eta gure gertatzen zaiguna, eta auzuraski arnazguneon ajea da, guk familia asko euskaldunak dira, aurrekin euskaraz egiten dute, baina gero agian bikotearen barnean eta baita lagunekin, beraien lagunekin, erdaraz aritzen dira plazan, ez? Orduan nik uste hor, bai somatzen da erlasazio puntu bat, eta jazta euskalduna gara, euskaraz badakigu, ikastolara bidaltzen dugu, baina hor nola bihurtu hiztun edo guraso profil hori, nola bihurtu euskaldunaz gain, nola bihurtu euskalzale, eta hori nola ere eraginez jarrera aktiboa. Eta azkenik, eta bai Jon Sarasuak aipatu du, teknologia berriak. Azken boladan asko hitz egiten da teknologia berrien eta pantaien kudeaketari buruz. Gehiago nik esango nuke hortik datozen arriskuengatik, hor egon daitezkeen jarrera kritikoa, formazioa eta bar, baina nire ustez garrantzitsua da ere bai puntu hau aztertzea hizkuntzaren ikuspegitik. Gure aurrak, gure ikasteak, kontsumitzen dute ordu desiente pantaietan, telefonotan, tabletetan, ordenagailutan, telebistan, plataformatan. Euskara txikia da, jonek zioen bezala, nola eragin, gutxienez, presentzia minimo bat izateko, kalitatezkoa izan dadin, eta nik uste dut honi buelta handi bat eman behar diogu, ez? Zer daukagun, ze kalitatea daukagun, Paulak esaten zuen bezala, nola itzultzen diren ere, bai, euskara, pelikula bat itzultzen denean, euskara hori naturala da, hori da gure ikaslengandik gertu dagoen erregistro bat, gure etxean behintzat, seme-alabak, ikusten dute, eski hau da, euskara artifiziala sentitzen dute beraiek, exigenteak dira, hor utziko nuke, baina uste dut erronkak badirela. Ikusten duzuen Nafarroa anitza da, ikastolak anitzak dira, pasatu gara Riberatik Sakanara, eta orain bukaera emateko mahai inguru honi hitza pasako diot Unai Areillanori. Maiderrek aipatu du bere interbentzioan ze garrantzi daukaten zuzendaritzek hizkuntz proiektu bat arrakastatsua izan dadin, horren planifikazioan, horren sensibilizazioan, eta horretarako baita ere tarteak ustean ikastolan koordinaziorako, eta pizka bat horren lekuko da Unai Arellano. Jaso ikastolako zuzendaria, Iruñean. Entzuten da? Bai. Egunon, Iruñeko jaso ikastolatik nator, zuzendaritzan, azken 3 urtetan, baina aurretik hemen dauden nire lankide batzuekin hizkuntz proiektuan lanean ere bai, eta azkeneko hizlaria tokatu zait izatea, eta erronka bikoitza hortan, zuen tripak eta korros daudenean, aber lortzen dudan zuen arreta mantentzea.
Hizkuntza eta gainera ohartu naiz, agian balioko digula tarte honek hemen aipatu diren gauza askori, igual markoa jartzeko, ez? Hizkuntza proiektua deritzogu, baina hizkuntza proiektuari buruz ere hitz egin genezake, ez? Izan ere, hizkuntza, kultura eta identitatea izan direlako ikastolendako 60. hamarkadatik ona, hezkuntza proiektuaren oinarria. Hori horrela izan da, ni bezalako ikastolak ume ondako adibidez, Kaparrosoko aita eta Leringo ama izan da, hori eskaini zigun hain zuzen ere ikastolak, ez? Eskaini zigun hizkuntza gaitasuna, eskaini zigun kulturarekiko atxikimendua eta identitatea. Eta ziurrenik 3 elementu horiek gabe, ni gaur enintzateke hemen egonen zuei honi buruz hizketan. Hasierako ikastola horiek gainera egin zuten ekarpen nire ustez bikoitza eta da elementu horiek eskaini zizkietela oso hizkuntza profil ezberdina zituzten edo zuten ikasle zein familiei eta gainera eremu geografiko eta soziolinguistiko oso ezberdinetan, ez? Eta horrek ekarri zuen, Kaparrosoko aita zuen semea eta akaso Etxarriko ama zuen alaba, euskaldun oso bihurtzea, berriro diot, 3 elementu horiei esker, ez? Hizkuntza gaitasuna, kulturarekiko atxikimendua eta identitatea. Eta hori da, hain zuzen ere, edo hori guztia suposatu zuen, prezeski, aurre euskaldunen eskolaratzea eta aurre euskaldunen murgiltzea. Eta 60 urte pasata, oraindik ere gaur-gaurkoz, hori da nire ustez, birtutea eta erronka, ez, aldi berean. Eta hau eskaintzea gainera, mundu berri honek eskatzen digun atzerriko hizkuntzen irakaskuntzarekin batera, eta zentzu horretan nik bai hemen, azpimarra txiki bat ere egin nahiko nuke, ez? Askotan, edo azken boladan behintzat, hitz egiten dugunean eleaniztasunari buruz, badirudi dela 21. mendeko gauza moderno bat, edo behintzat horrela saldu nahi digute batzuek, ez? Eta egia dena da, ikastoletan esate baterako, 80. hamarkadan ja, hasi ginela atzerriko irakaskuntza goiztiar horrekin, eta horrek ekarri zuela de facto 80. hamarkada horretan ja elebitasunetik elanistasunera pasatzea, ez? Eta ez hori bakarrik, Hego Euskal Herrian gainera, 2. hizkuntza bat ere lantzera ausartu ginen, esan beharko nuke, frantsesare orduan sartu zalako, eta horrek ekarri zuen, modu batean edo bestean, fundamentua eta koherentzia eman behar geniola hori guztiari, eta hartara etorri zen ikastolen hizkuntz proiektua, ez? Ikastolen hizkuntz proiektuan lehen Josuk oso ongi esan duen bezala, 2009. urtean sortu zena liburu iska moduan, baina hor bildu zen ordura arte egindako lan guztia, eta suposatu zuena nolabait ere ikastolendako bide horri bat. Bide horri bat non hizkuntzen irakaskuntza eta arabierari, prezeski euskararen sustapenari, dagozkien alderdiak biltzen zituen eta dituen markoa. Lehen pertsona ereduarena aipatu dugu, eta egia da ikastolen hezkuntza marko orokorrean aipatzen dugula, gure pertsona eredua ulertzeko modu horretan 5 bereizgarri azpimarratzen ditugula, hor lehen Josuk aipatzen zuen hori, ezta? Eta 5 bereizgarri horien artean, noski, euskalduntasunarena hartzen du bere biziko garrantzia, ez? Eta euskalduntasunari dagokionez, hastapenetan ja, hizkuntz proiektuaren hasiera horietan ja, esaten genuen, ikastolaten bilatzen genuela euskal hiztun osoa, euskal identitatea ezagutu eta bizi duena, eta eleaniztasuna. Eta gainera gehitzen genuen, eleaniztasuna euskaratik abiatuta ulertzen genuela, eta alegia horrek ekartzen zuela, hizkuntza gutxiagotuan ardaztutako eleaniztasunean sinestea, ez? Esaten genuen ere bai hasiera horretan ikastolak izan behar zirela edo bilakatu behar genituela ikastolaren edo euskararen barkatu arnasgune. Baina ez hori bakarrik, esaten genuen hori bai Tuteran, bai Tolosan eta bai Baionan. Jakinda oso eremu soziolinguistiko ezberdinak izan da ere, euskara gutxiagotua izaten jarraitzen zuela eta duela naiz eta eremu ezberdinak izan, ez?
Lehen aipatu dugu hizkuntza proiektua bide horria suposatu zuela, edo hizkuntza proiektuak bide horria suposatu zuela, eta iparrorratza ere bada, ez? Euskara eta euskalduntasuna ardatz harturik, ikastolako komunikazio eremu askotarikoen hizkuntza trataera kudeatzen duen marko integrala da. Oso ponposioa den esaldia da, baina horrela da hain zuzen ere, ez? Eta integrala den heinean, aski ezagunak diren bi eremu hauek ditu gure hizkuntz proiektuak, ez? Enaiz sartuko eremu bakoitzean, sakonean, baina bai gustatuko litzaidake, azpimarra batzuk edo egitea eremu bakoitzean. Azpimarratzeko iruditzen zait esate baterako, eta hemengo batzuek gogoan izango duzue, hizkuntz proiektuaren hasierako urte horietan eremu kurrikularra eta ez kurrikularrari buruz hitz egiten genuela, ez? Eta momentu batean erabaki zen gela barrukoa eta gelaz kanpokoa terminologia hori erabiltzea, hain zuzen ere, ohartuak ginelako, gela barruan gertatzen dena eta gelaz kanpoan gertatzen dena kurrikularra ere badala, beste maila batekoa, eta batez ere ohartuak ginelako gelaz kanpo gertatzen zen horrek sekulako garrantzia zuelako gure xede nagusiari begira, ez? Eta hori zen hain zuzen ere, euskararen erabilerari begira, eta euskaldun oso bihurtzeko bide horri begira. Beraz, gelaz kanpoko eremu horri erreparatu behar genuela eta sekulako garrantzia eman behar zitzaiola ezinbestekoa ikusten genuelako. Ezinbestekoa, hemen oso ongi esan den bezala, besteak beste, Nafarroako eta Euskal Herriko gune soziolinguistikotan, edo zenbaitetan bintzat, ikastola zelako eta delako gelaz kanpoko eremu horretan eragingo zuen erakunde bakarra edo eragile bakarra. Zenbait herritan, ikastolak ez badu eskaintzen euskaraz bizitzeko aukera hori, inork ez du eskainiko. Eta hori horrela zen, eta zoritxarrez oraindikan horrela da. Eta gainera, eta lotuta ere bai hemen aipatu den beste gauza batekin, jakinda badirela eskolaz kanpoko jarduera batzuk, beste batzuk baino gehiago euskalduntzen dutenak. Eta nik uste dut horre ere, ausardia izan behar dugula gure ikastoletako eta gure ikastetxeetako orduz kanpoko jarduerak planifikatzen ditugunean, galdera bat egiteko eta gurasoei ere plazaratzeko. Eta ze jarduerak euskalduntzen du gehiago? Futboltxok eta euskaldantzak euskalduntzen du modu berean, xakek eta bertsolaritza euskalduntzen du modu berean, euskal trap ikastaro bat eta eskubaloia euskal orduan agian ikastoletan gure helburua ezin da izan eskolaz kanpoko jarduera guztiak eskaini, familiek horrela eskatzen dutelako, baizik eta agian eskaini beharko genituzke benetan gure helburu horretara iristen diren horiek, ez? Eta uste dut horretan ere badugula zer egina eta zer pentsatua eta hortxe dago, ez, mahai gainean. Gela barrukoarekin jarraituz, hor asko hitz egin dugu denok gara euskara irakasle edo hizkuntza irakasle horretan, ez, mantra izatera ere iritsi da, eta egia da, Maiderrek oso ongi azaldu duen bezala, ikastoletan ahalegin berezia egin izan dugula eta egiten ari garela, lehen hezkuntzako tutore izan edo naturzientzia edo matematika irakasle izan, hizkuntzan fokoa jartzeko, ez? Hiztun oso horri begira, testu mota, terminologia, gai ezberdinen inguruan aho zein idatziz aritzeko gaitasuna garatu behar dutelako gure ikasleek. Eta hori lortzen da, baldin eta irakasle kontzienteak baldin baditugu, eta baldin eta edukiaz gain hizkuntzan arreta jartzen badute irakasle horiek, ez? Ez da batere erresa, hori da hezkuntza munduan nik esanen nuke la madre del cordero, eskatzen du gauza asko aldatzea, baina konbentzitua gaude ezinbestekoa dela hizkuntza gaitasun horri begira. Gelaz kanpokoan lehen aipatu dute, hainbat gauza aipatu dut, baina bai beste azpimarra bat ere jarri nahiko nuke, eta da ikastolen elkartean zirimolak duen garrantzia. Zirimola da ikastolen elkartean aisialdia lantzeko eta proposamenak eskaintzeko lantaldea, eta euskararen erabilera, kulturarekiko atxikimendua eta euskalduntasunarekiko kontzientzia suspertzea du helburu. Hemen aipatu da, ongi pasa, gozatu, emozioak sentitu euskaraz, hori da helburua,
Baina, jakinda gainera, eta hori, Paulak nik baino hobeki azaltzen du, hizkuntza sozializazioak eramaten gaituela hizkuntz erabilerara, eta ez bakarrik hizkuntz gaitasunak, ez? Eta jakinda gainera, etorkizuneko hizkuntza autu horren gakoa dugula hizkuntz sozializazioan, eta ez bakarrik hizkuntz gaitasunean. Baina ongi pasatzearekin batera, eta horrekin ere soziolinguistikari ere lotura egingo dionik, ez? Eta Jon Sarasuak ongi izan duen bezala, erabat ados hiztunaren arrazoi bidearen zera horrekin, ez? Ideia horrekin, ikasleak eraman behar ditugu hausnarketa horretara, ez? Zergatik? Nafarroako eta Euskal Herriko zenbait ikaslek ulertu beharko dutelako zergatik beraien gurasoek erabaki zuten euskara eskaintzea beraiei, ez? Eta hausnarketa horretan nik uste dut badirela galdera batzuk mahai gainean jarri behar dizkiegunak eta erantzun behar ditugunak, ez? Eta da, zer dakite ikasleek ikastolen sorrerari buruz, zer dakite aurreko belaunaldietako euskararen galeraz, hizkuntza gutxiagotzeko prozesuetaz, zer dakite munduko beste hizkuntza eta kultura gutxiagotuen inguruan, eta zer dakite beraien hizkuntza biografiaz, ez? Hemen ere aipatu dena. Zentzu horretan, uste dut horrek sortzen duela kontzientzia eta horrek sortzen duela identitatea, eta hori da piztu behar duguna gure ikasleen artean. Eremu instituzionalara joan da, eta pixkat eskema honekin amaitzeko, hor bai aipatu da familien garrantzia, ez? Eta nik berriro ere azpimarratuko nuke eta errepikatuko nuke, ikasleekin bezala familiekin pedagogia egitea tokatzen zaigula 21. mendeko ikastoloi, ez? Zorionez, eta berriro diot, zorionez, guraso profila gero eta anitzagoa dugun honetan, ikastolak familia hauei marko komuna eskaini behar die. Eta ikasleekin bezala, hizkuntza gutxitu batek dituen erronketaz kontziente egin behar ditugu familia hauek. Bide ezberdinak jorratuz, bakoitzari berea eskainiz, ez? Guraso profil bakoitzari berea eskainiz, baina lortu beharko genuke guztiak leku berera eramatea. Eta horrekin batera, jakinda gainera, euskaraz egin edo ez egin, badakigu, hizkuntza jarrera klabea izanen dela beraien seme-alaben eta gure ikasen hizkuntzaren garapenean, eta hori transmititu behar diegu, ez? Nik beti, tortzen zait burura gure ama, ez? Gure ama, 80. hamarkadan, leringoa izan da, beti bazkala horretik esaten zigun, garbitu eskua, bai? Kosta egiten zitzaion eskuak esatea, eta nik hori buruan dut, ez? Eta gure amak transmititu ziguna, etzen Anaia Arrebok esku bakarrekoa ginela, baizik eta benetan berarendako ze garrantzia zuen euskarak, naiz eta berak ez menperatu, ez? Eta nik uste dut horretan datzala hizkuntza jarrera, eta hori da ikastolan ditugun guraso guztiei transmititu behar dieguna. Euskaraz jakin, edo ez jakin, ez? Inogok esan duen bezala, bikote euskaldunei ere, horiekin ere, pedagogia egitea tokatzen zaigula uste dugu. Eta amaitzeko, hau da, ekarri dizuegu, ara, pixkat, hizkuntz proiektuaren, 2009-eko Biblia horretan irudikatu zen eskema, ez, edo egitura, klasikoa izan daitekena, urteen poderioz, bere aldaketak eta izan dituna, eta segun eta ikastola handia den, edo txikia den, edo ze baliabide dituen, bai, horri buruz asko hitz egin genezak ere, bai, hemen Nafarroan. Baina hor badago klabe bat, eta da guretako ezinbestekoa dena, eta da hizkuntz proiektu taldea, edo beste modu baten esan da hizpro dinamizatzailea, ez? Ikastola guztietan bada hizkuntz proiektuko dinamizatzaile figura horrek baditu elementu hauek edo ardura hauek, alde batetik ikastolekin batera lan egitea, guk edo hizpro kantolatzen dituen mintegietan parte hartzea, bere ikastolako hizkuntza proiektua dinamizatzea, eta nola ez, horri edukia ematea, urteko plan, urteko memoria, eta 4 urtero berritzen diren plan estrategikoen bitartez, ez? Eta, ze garrantzia du zuzendaritzak honetan, ezinbestekoa esango nuke, ez? Maiderrek esaten zuen, Lizarran esate baterako betidanik sinkronia hori hemen dela, eta ezinbestekoa da, bai?
Besteak beste hizkuntz proiektua ongi txertatu egon bardalako ikastolaren urteko plangintzan, plan estrategikoan, zuzendaritzaren ardura dalako ere bai, izpro teknikari edo zera, dinamizatzea diren horiei behar bezalako espazioak eta denborak ematea, eta hemen, bueno, agintariak eta egon direla probestuz ez da gauza bera EAEko ikastola baten dituzten baliabideak hau bideratzeko non ordu batzuk esleintzen diren, edo tutera batean, non, edo berdin zaitutena, edo txarrin, non ez dago, hizkuntz proiektua garatzeko bete beharra dugu gure Nafarroa honetan, baina hori egiteko inungo baliabiderik ez digu eskaintzen hezkuntzak, ez? Eta orduan ez da gauza bera, orduan, bueno, bada garaia ere bai hori mahai gainean jartzeko, ez? Eta azkenik, zuzendaritzaren beharra ere bai, noski, honi guztiari behar bezalako jarraipena emateko, euskararen erabileren inguruan neurketak egiteko, eta konbentzituta gaudelako, eta hori ere, berriro ere nik ere azpimarratu nahi dut, orain arte egin dugunak ez digula balio, 21. mendean, eta ebaluazio permanente baten egon behar garela, erne, ze, bueno, hemen irudimena ere erabili beharko dugu aurrera egin nahi badugu behintzat, ez? Eta, bueno, ideia horrekin hasi naiz eta horrekin amaituko dut, azken finean hizkuntza eta hizkuntzak ematen die zentzua gure hezkuntza proiektuari, hori zen eta da gure oinarria, eta hori izan behar da gure jomuga, ez? Eta, bueno, honetan bildu dugu hori guztia. Eman diola jardunaldi honi bukaera borobila, bere gain hartu dituelako beste baian egon diren kideen ere egitekoa, nolabait hizkuntz proiektu horren baitan. Eskerrak lau ikastoletako ordezkariei, uste dut honek lagundu digula ere ikuspegi oso bat izaten, eta ze egiteko daukagun ikastolok, ikastetxeok, hori ez, netan ikasle osoagoak, euskaldunagoak izaten. Eskerrik asko beraz, eta orain hitza pasoko diot Albarori, jardunaldiari bukaera ofiziala eman dizaion. Motza izango naizen, eskerrak besterik ez luzatu nahi nuen. Eskerrak hurbildu zareten guztioi. Guri gustatzen zaiguna da, unibertsitatetik egiten den ikerketa eta refleksioa hona ekartzea, eta ikastetxetik ere esperientzia ekartzea. Eta bion artean, begirada berri bat gauzei botatzea. Eskerra unitz, eskerrik asko, ikasi katedratik, institutotik eta nupetik ere. Beste baten, elkartuko garela esperoan, luzatuko dizuegu behar duzunei ziurtagiria, dago horria, gogora zaitezte, sinatzen, eta besterik ez, mila esker, eta horrengor arte. Eskerrik asko.